Kaixo, Iker. Kaixo, Joni? Azkenean gelditu gara. Bai, azkenean, Kosta zaigu, Hola. Plan aitea. Claro, batzuk azkar nahizen du, guatzen aspaldi zen, baina Sevillan enbilen, eta Sevillan gora eta bera, eta horrazten ganean, ja, asuntoa oso, bai, zaila izaten da egun bat hola harrapatzea. Eta gainera, Sevillan ez zeuden bidaia batean, osea, bai, baina lanean zeuden. Bai, lanean, eta han ez dizkigue planak izerraki, eta osteuneko aurrerapenak inda ematen, han askotan bezperan deitzen digue, eta ara joan barra dago, hango lan hain, eta buelta, gero derrepente hemen biru honetan zaude, berriz jun, etorrian, holaxe pasatzen duen negua. Zeiruditzen Sevilla geoko uste badeu pixka. Oso. Eta gaude zer eta altzekoa. Atzeko hau, ikusi duzun bezala, zirko bat da. Eta hau da, gure zirkoa. Eta gure zirkoa, eta orduan hemen gaude, gure herrian, gure artistekin, gure publikoarekin, eta gure zirkoan. Eta hoxe da horratzen dena. Gure azkeneko proiektu hoxe da, uda honetan martxan jarri dena, eta bueno, ja 4 hilabete dara matzagu, eta egia esan, pozik, gauzak bastante ondo, dihoaztelako. Zirko euskalduna, eta esan dezakegu Euskal Herrian ez dagoela alako formatua ikusita, Ez, alako formatua ez da hau, hemen ez da egon oain arte. Zirkoen duken da, bai, Jeni, beste lan hundik, ez? Honeak gerturatu dian artista hau edenak. Eta lehen, bai, zirkoa indun jende asko izan da Euskal Herrian. Eta, baina, bueno, egin behar izan du, bai, atzerrian, eta hemen egin behar badu, antzoki batzutan, kalean, kulturetxetan, baina, bueno, egia da, hemengo antzokiak eta ez daudela zirko egiteko prestatuta, eta, bueno, zirko egiteko lekuik egokinen, ustez zirkoa bera dala, ez? Eta bai izango litzake, lehenengo ibiltaria esan dezagun, ezta? Ondo esarte aldera. Lehenengo, Euskal Zirku ibiltaria berriz herri, gurpil gainean mugitu daitekena. Nola jaio zen gure zirkua? Bueno, nik txikitatik beti izan, pasioa zirkoa beti gustatu izan du zain, eta beti jun izan du nahiz, zirkoa ikustea. Bai hemen, bai Espainira, bai Frantzira, bai beste leku batzuetan beti harrapatu etenen zirko bat, barrura sartu nahiz, han barruan zegoen ikustea erruen afizioa. Uste batzuk, beste afizio batzuk dituzten bezala, nik zirkoa. Eta orduan, bueno, askotan amesten dugu ez, afizioa, ofizio bihurtu ote genezaken. Eta hortan jarri nintzen, buru belarri, lehen paiasoak egiten ditu, gustatzen zitzaizkialako, eta bueno, antzerkian eta telebistan lanean ondo nebilean, eta esan bida. Oantxe da garaia, eta venga, proiektu martxan jarri behar dut. Eta olaxe poliki, karpatxo bat erosi, hemen ikusten dizun hau, kostata, eta nire ahorro guztiak, hemen jarrita, ilusio hontan, eta gero, karpatxo erosi nuen, baina gero falta zitzaizkiten armailak, falta zitzaizkiten argiak, musika, gauza asko, eta artistak. Eta arduan denak, poliki, taldea osatzen, jungen arte. Ilusioa dela esan dezakegu nahiaren esentzia, ilusioa ezinbestekoa da zure proiektua aurrera eramateko. Ilusio gabe, neke esaterako da proiektu bat aurrea. Eta jende galdetzen dienean, espero zen du nolako harrera ona, zesango, txarra enun espero. Hain hona ere, zaila da, imaginatzea zirkoa beti beteta, ez da. Erdi utxik ere imaginatu izan du dut, baina, bueno, esaten beste batzutan betetze badeu, gauza moldatzen jungo geha. Egia da, batek ilusio ziten duen zerbait, zerbaitegatik egiten du, eta bere energia eta indarra eta bihotza hortan jartzen du, horrek aurrera indezan, ez da. Nola izan da aurritara
eraman duzun agoteko prozesua. Bueno, prozesua izan da, oso makala, makala geldoa, diru faltagatik, eta orduan gauzak ezin zen nahi bezain pronto martxan jarri, abian jarri, martxan, txoin, beste diru sarrera batean arte, telebistako beste lanen bat harrapatu arte, hoxe, poliki, kontun izan nik nire familia daukat, eta dena ere, arriskoak hartzea ondo dago, baina goinak beti lurrean, eta esate izutena, nire guztoz, igual lehen txeo, jarriko nula dena martxan, baina nintzen posible, eta orduan guantxe izan dugu, eta guantxe goazen egin aurre. Eta hortako daude esargak ez, tagotean badago bat esaten duna, inoiz ez da berandu ez. Inoiz ez da berandu, baina berandu egizatere etzaigo gustatzen. Nire lagun batzuk, beste zirkuzale batzuk, askotan ikusi izan du deunen Frantzian edo beste zirkon bat, eta hola zirko txikia, polita, eta bakarren bati entzun diot. Jubilatzen nahi zenean, holako xe bat erosi eta ibiliko nahiz Euskal Herrian barrena, eta nizten, hain berandure ez, jubilatu arte ez tegu itxengo gauza egiteko. Indarrez hain gaude, sasoiko hain gaudela ustet, eta humore ze bai, orduan, hoxe, inoiz ez da berandu, baina, venga, martxa. Nik entzuna daukat, ogain Donostian egongo zagetela azte pare batzutak, eta gero opor batzuk hartuko dituzkoela deskantzia hartzeko eta... kontan izan eugeni ibili gela utago osoan herri, esate bateako astero, zirkoa, herri batera eraman, bertan montatu, dena eraiki, dena berriz jarri, eta gero emanaldiak egin, eta berriz jaso, igande gauean, astelenean, beste herri batera joateko, eta dena berriz martxan, eta 2 egunetan dena montatu bertzara, eta egurra ondia jaso, orduan, moen Donosti, nolako paraje baten ikustezu hemen, holaxe, gauden bezala egotea egun batzutan, zako sari hona ba. Eta urreko hilabetean? Deskanso. Urrengo hilabetean, deskanso, ze kontan izango ez gara zirkoan jaio, eta zirko ez da zirkoa bera bakarri, eta bueltan daukan infrastruktura, karabanak eta bar, eta guk 2 rulot txiki hauek ditugu, denako txeloiteko, kamioitxo bat, eta holaxe moldatzea, baina hemen negoa gorra da, eta ez daukagu labadoraik, eta ez daukagu gauza asko, hemen negoan bizirauteko orduan, eta kontan izan hartu behar ditugula, hondik ezin ditugula alde batera utzi horko lanak, neguko lanak. Bueno, Iker Mugazekuaren proiektuaren osagai nagusia zara, oso ondo ateratzen zu plana, agotista hutsa zarelako, baina umaitezen atzeaka pixka, zure bilbidean altoa mobilela zaine. Itzaldu ingoetan, ez kontot itzatzeko nemkela. Atzera. Nolatan aktore? Bueno, ez dakit, umetan, zirkoa bezala gustatzen zaizkiten, paiasuak eta komedianteak eta komikuak, eta, parraitea gustatu izan zei beti, parraitea gustatzen nahi, parragin erazteare gustatzen zaio, betetzen hau, eta, umetan manu, txispa pixken nik uste, eta banekin hau gustatzen zitzaitela. Bizimodu hau, ofizio bihurtu zitekenik ere enekin, baina bai zerbait inezakela enekin nola. Nik enekin aktore izango nitzenik, edo paiaso bakarrik, edo enekin seguru, baina bai. Eta banekin enula beste zerri nahi. Eta orduan, poliki horretara bideratu nintzen, umetan,
gioiak idaztetare gustatzen zitea, antzerkitxoak egitea, familian, eta, bueno, beti jolaste ginean lenguzuekin eta antzerkiak egitera, eta poliki, gero Euskal Telebistan goenkalek eta asizian, orduan, jende gaztientzat eta Euskaldunantzako bazeon hor, txirriku bat, helduleku bat, horra gerturatu nintzen, eta lan atera zitzaiten, eta gero ja hortik aurrea, poliki aurrea. Zer moduzko esperientzia goenkalekoa? Ona, nik uste dut goenkaleku denontzako izan zela eskola. Horri gendun ikasi kamera aurren jartzen, ikasi telebistako trampak eta bueno, nik uste denbora hori aprobetxatzen zunantzako, ikasteko aprobetxatzen zunantzako oso denbora baliotsua izan zala. Eta nik horretarako aprobetxatu nuen goenkaleko egonaldia, ikasteko oso gaztean nintzen, pentsa, 20 urtekin, dena berria da, dena jaso, eta ez nintzeko bakarrik gure inguruan, Joseba Usabiaga, Sara Kozar, eta bar, eta ez, zenbat lagun dituten garai hartatik oaindik ere ez da. Bueno, okerrezu banao bestela zuzen ulasai zenei burua junitezai. Finlandia saioan egon zinen, ez? Finlandia saiora junitzen gonbidatuta. Gonbidatuta. Hau nestu eginan kontrako estaduan. Hori kontrako estaduan, kontrako estaduan, Jon Plazaola, Xabier Euskitze, Angel Alkain. Bueno, esan dezakegu kontrako estaduan zala umore bat, baina plato batean suposatzen dut umorea igual taula gainean edo zekuan edo antzeki batean ez dela berdina sentitzen telebistako plato batean bezala, Dudik gabe, umorea telebistako plato batean, zeraki, esaldi bat astutzen zaizu eta errepikatun behar da, eta benga zuzenean ez bada, bintzat. Eta zuzenean bada berrez, hor ez da, soluzio. Baina, telebistan, azkenen, kamara bat entzako baizea, horretik, umore programatan askotan planteatzen da publikoa jartzea, platoan ere, beti laguntzen dulako horre. Eta kolaboratzeko, eta parreekin laguntzeko, eta girotzeko, eta artisteire laguntzen diolako publikoa egotek, ez? Dudik gabe umorea egin behar bada, ez da bezer ikusik, antzerkean gehiago gozatzen da, publikoa horrez aurre daukasunen, edo zirkoan bertan, ez? Irribarreak, bertatik berte ikusten dituzunean, eta bueno, publikoa jasotzen nahi dena, bazu eragiten naizea, eta baina beraiek eragiten dizue, eta egun guztiak diferenteak dira naiz, eta txiste berdinekin baina diferente ateratzen dira, eta sortzen dira konplizidadea, Galdamenekoakin, Josebakin, Etxiberrekin, guztiakin, bai. Baina semanita. Bai. Zer zaiten jazu. Zema jendek esan, no te diten hoi. Baina semanita que llevamos. Bai. Izan zan, nik sekula enun pentsatuko, gazteleraz lanik ingo nunik, aukera izango nunik, nire bizitza ikusten nun, beti hemen, euskeraz, antzerki gintzen, telebistan, baina euskeraz. Nun baina pentsatuko erderaz lan inezakenik, baina, bueno, programa hori sortu zen, programa hortan zeudenak utzi edo alde egin nintzuten, eta hortxe huekotxo batzuk geratu zen, baina goenkale bukatu berritan, momentu hartan libre, pentsatzen ez unen bizitza dala goenkale, da derrepente, semanita, ez dut, eta guain hemen, zema denbora egon gola, 2 hilabete, 4 hilabete, temporada bat aguantatuko ote, da gero pentsa ezkenean, 7-8 temporada zenbaten ditun, ez da? Agudeko portarekin batean. Andonikin, eta bida, izan da, baina semanita, lanetako bat, lagunak eman dizkidana, bai. Andoni bezala, Leire,
urte askoan, ordu asko elkarbanatu den jendea. Bidaleko diego aiei musoa undiba hemen. Ikusten bagaituzte, hortxe. Eta niogai ikerentza galdera berezi bat daukar. Berezia, baina zaila. Ez. Erreza. Eza. Leno esan duzu Tolosako alzea zu? Ni amezketarra naiz. Amezketarra. Bai, baina Tolosan bizi da amezketarra. Bueno, baina Tolosa suposatzen dut zure agurtzagoaren parte izango zela, Bai. Eta neko bat emez gai bat altegan ere zure kontatzen zaten humorea, morzogotzea, antzestea, eta suposatzen Tolosako inauteriak ere zuregan zerbait izan direla, ez? Bai, hombre, pentsat, Tolosako inauteriak dira, munduko festek eta inauterik onenak, ez Brasil da, ez Cádiz eta ez gure Tolosakoak dira, eta amezketarrak esango izut, Eugeni, diala Tolosako inauteritan inguruko herritatik, parte hartzailea haundinetako batzuk, Bai, beti kuadrilla haundi bat etortzen da amezketatik Tolosara, eta han inauteritan sortzen den giroa eta berezia da. Eta gutzako inauterik bereziak dira, eta azken urte hauetan faena pare bat alia bajok egin dizkit, nik uste jai eukiko nula, eta inauteritan Sevillara jun behar izana, ostegun gizen egunean Sevillatik buelta egin nahi, eta ezin iritsi, eta holako gauzak izan ditu. Ahí abajo, leno komentatu deu, Sevillatik egon zinela, eta seguzko esperientzia ahí abajo. Esperientzia ona, batetik beste lan egiteko erabat deskubritzen dizulako, eta gero beste jende bat. Orduan guk hemen elkar denok ezautzen dugu. Tole guztio dakigu zein nundi datorren, zein dan, zein lan egin duen, zer dijoakion ondok, han berriz, de repente, topatzea, beste jende klase bat egin, beste ohitura batzukin, beste, orduan, guk beraien ritmora eta moldatu behar izan dugu, eta beraiek ere, esfortzu txiki bat inbarko zuten gurera moldatzeko, denak diferenteak eta. Iker mila esker niretzako tarte hau gordetzea gaizuke. Plazerra izan da, Jeni, zuretzako tarte hau gordetzea, eta zure bideogintzan ikuste ditut, Hambre ikuste ditutela, eta hemen bat gehiago izatea, netzako hori importantea da. Nire ilusioa, interesia, zu nire kolekzioan egotea. Hortxe nago, zure kolekzioan. Bidaleko diago, gure ikusilaen musua ungi bat. Bai. Venga, jende. Agur! Agur ba.